Arabat, Gaztedi eta Getxo Artea taldeek emakumezkoen ligako lidertza zuten jokoan asteburu honetan. Horregatik Gasteizko partiduak gogorra izango zela aurreikus zitekeen, eta guraldiak ere ez zuen laguntzeko asmorik. Gaztedi taldea zigor kolpe baten ondorioz 3-0 aurreratu zen. Halere, getxoztarrak erasoan alegindu ziren eta aurrelarien bidez metro asko irabazi zituzten. Baloia zabaldu ondoren ostiko bat jo zuten Gaztediren zelaian sartzeko, baina azken hauek baloia berreskuratzea lortu zuten. Bizkaitarrak gogor zebiltzan erasoan, baina ezinezkoa zitzaien gasteiztarren defentsa haustea. Zigor kolpea lortu arren, markagailuak bere horretan jarraitzen zuen. Bi taldeetako entrenatzaileak urduri zebiltzan ordurako. Baloiaren jabetza getxoztarrena zen nabarmen eta Gaztediko taldeari ez zitzaizkion jokaldiak ateratzen. Hala ere, atsedenaldiaren aurretik etxekoak aurretik ziren 3-0ko markagailu estuarekin. Bigarren zateari bizkaitarren ostikoak eman zion hasiera. Bi taldetatik indartsuna zeintzen erakusteko ordua iritsi zen. Atsedenaldiaren ondoren Gaztedikoak erasoan zebiltzan. Uztartzeetan lan ona ari ziren burutzen eta baloiaren jabetza behar bezala mantendu zuten. Bi bitartean, Getxo Artearen defentsa ahultzen saiatu ziren Gaztedikoak. Pazientziarekin burututako hainbat faseren ondoren, entxegu marra gainditzea lortu zuten etxekoek. Stitxu apinan izan entxegua. Uztartzetik indartsu atera ziren Gaztedikoak eta baloiari tinko helduta bi aurkari zintzilik zituela entxegu marra gainditzea lortu zuen Gaztediko jokalariak. Bizkaitarrak indarrez justu zebiltzan eta gabezia hortaz ederki baliotu ziren gasteiztarrak. Aurkako mele batean baloia berreskuratu eta arabarren zortziak entxegua lortu zuen. Nerea Otxoaren entxegua. Meletik irten da, Gaztediko aurrelariek ederki egin zuten bultza eta lan bikain horri esker azkenean bigarren entxegua erdietsi zuen taldeak. Bizkaitarrek ez zuten burua makurtu, baina euren zorritxarrerako etxekoak oso ondo ari ziren defentsan eta gainera eguraldiak jokoa asko zaildu zuen. Partidu amaieran markagailua 13-0 gasteiztarrentzat. Bigarren urtez jarraian Gaztedik Getxo garaitu zuen gamarran. Eta gainera, garaipen honekin arabarrek lehen postuan finkatzea lortu dute.